Bisita geldiune desberdina dauzke, baina eguraldia dela eta saiatuko gea geldiune guztiak aterpetatik egiten. Bukaeran, udaletxeko portaloian sartuko gea, eta bertan, Iparragirre eta Angelak Erejetaren erraldoiak ikusiko ditugu. Orduan, geldiune bakoitzean, pixka landuko dugu Iparragirreren bizitzaren pasarte desberdinak. Horretarako oso garrantzitsua da, lehenik eta behin, Iparragirreren garai historikoa zein zen ulertzea. Noiz jaio zen eta ze garaiak politiko eta sozialak bizizian Euskal Herrian eta Espainiar estatuan. Fernando Zazpigarrena hil zenean, alaba bakarra zeukan, Elisabet Bigarrena, eta bere nahia izan zen lege salikoa deuseztu eta alaba erregin bilakatzea. Alde batetik, karlistak, Carlos Maria Isidro Infantearen aldekoak, eta bestetik, Elisabet Bigarrena, lehen aipatu dugun Fernando Zazpigarrenen alabaren aldekoak, Kristinoak edo Isabeldarrak. Euskal Herrira etorrita, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, aintzine erregimenaren alde egin zuten. Zergatik, aintzine erregimenak lurralde hauetan foruen defentsa aldarrikatzen zuelako. 1893an, 13 urterekin, jasotzen dute Madrilera eramateko. Eta han, jesuiten San Isidro eskolan jasotzen ditu klaseak. Egoera horretan, 1894aren uztailan 17an eta Gerra Karlistaren markoan hilketa bat ematen da eskola horretan, eta bere irakasle den Fray Aita Fernandez hil egiten dute. Orduan, Jose Mari, egoera honen aurrean, 13 urterekin, karlistadan edo sartzeko edo grina politiko hori sortzen zaio. Euskal Herriarekin gertatzen zitzaion bezala, bere bizitzan emandako, emari kultural horretan eta abestietan eta sormen lan horretan, beti izan zuela presente Urretxu. Eta, horren adibidea da, adibidez, 1896an Uruguaien zegonean ja, nire herriko gazteari bertsoen sorrera. Pablo Antonianak, bere biografo batek, horrela esaten du, beti gogoratzen, gutxi ezagutu eta erdizka ikusitako bere herria odolean, ia amestutako herria. 1893an, 13 urte besterik ez dituela, Madrildik irten eta bera bakarrik Euskal Herrira etortzen da. Berriro Osabarengana bueltatzen da, Idiazabalea, eta honek Lazkaoko konbentun sartzen du. Handik ies egiten du. Ez da lehenengo aldia, entzungo dezute behin, baina gero ies egiten duela eta ies egiten duela. Ies egiten du, Iturriza generalarekin. Baina Osaba haren bila juten da eta berriro ekartzen du Idiazabalea, 14 urte zituen orduan. Berriro ere ies egiten du Osaban eskuetatik eta Gipuzkoako lehen bataioiean biltzen da Joaquin Julian Alza oñatiarrarekin. Familia guztia ez, bakarrik alabak ekarri nahi zituela. Eta horrek esaten dute Angelak, ez zuzenean, baina zeharka horren berri izan zuela eta desientea sarratu zela. Agian kontestu horretan kokatu dezakegu, horrez gero, Iparragirre hemen zegoela, Angela beste gizon batekin elkartu zela Uruguaien. Domingo Eluxanz, Bidasoaz bestaldeko gizon batekin. Darekin ja horrez gero, seme bat eukita zuen, gero bi izango zituen. Osea, ondoren, emakume honek 11 seme alaba izan zituen, eta 81 urtera arte bizi garaiaretan. Jaten dute, emandako kontzertuk eta saioa pixka bat eskean juteko izaten zirela, ez? Azkenean, eta lehen aipatu duten bezala, 1880 urtean, Gipuzkoan Araba eta Bizkaiako foru aldundiek pentsio bat eman zioten, bere heriotza baino urtebete lehenago, eta azkeneko garaiak itsasoko zozobarro txiki baserrian eman zituen, eta 81ean, 1880 apirilaren 6an, hiltzen biriketako minez. Hil ondoren, hasi ziren berriro omenaldiak. Horren adibide daukagu, kanpoan daukagun estatua, 1880ean jarri zen, eta Francisco Pont i Pons eskultoreak eginda. Aipatu behar da, gaur egunetan aiatu den bere pertsonaren eta bere sormenaren eta guzti horiek, bere heriotza horrela izan arren, bere kantu famatuenaren eragina
areago garaiak gainditu zituen,